Gurutzatu gurekin Zebrabidea. Egunon entzule, zer modu zabiltza, ongi etorri Zebrabidera, Arrosa Sareko magazinera, pixka darraro ere egin zait egunon batekin astea, gaur urriaren 19, larunbata, goizeko 11 jo berri, eta bai, hau Zebrabidea da, gaurkoan emankizun berezia izanen dugu, Arrosa Sareko eguna, ospatzen ari garelako, hementxe gaude Ataun irratian, Ataunen, bertan, erranen nuke, San Gregorio hauzan, okerrez banaiz, ja ikasten ari naiz pixkat hemengo geografia ere, eta erran bezala gaurkoan entzule, saio berezia, Arrosa Sareko eguna bezain berezia, egiten saiatuko gara, Zebrabidea gurekin batera gonbidatu ugarik, gurutzatuko dute, hemen ja Ataun irrateko estudioan, mikrofonoan 4 ahots gaude, baina gibelean ere bertzeain bertze, entzule ezuk ez dituzu sumatuko, baina akaso batzuk pasako dira, mikrofonoa intzinetik ere, eta noski, Arrosa Sareko kideak denak hemen. Aitzi Berzapirein egunon. Egunon. Zer moduz? Ongi, gaur, ospakizun eguna, ez? Aipatu duzun bezala Atauneko irratiak FM-a berreskuratu du. Aste honetan, aspaldi hasi baziren ere, hori bertakoek aipatuko digute ondoren, baina tira, udaberriko topaketa eguna bertan bera utzi genuela eta gaurkoan gure artean, ez? Goxo egongo gara eta denok zuk esan bezala deskubritu dugu Gipuzkoa barnekaldeko herri hau, ez? Ataun herria gainera teknikari badaukagu, Ataun irratiko sortzailea bera, ez dut ondo ikusten hemen pantalla daukas. Joar egunon. Aizpurua egunon. Betiko txistea da, hori, egia esan, baina Ataun irratia pentsa duela 12 urte sortu nuen eta martxoan beteko ditugu 13, egia esan jada sumatzen da, urte deixente direla, eta, etapa ezberdinak pasa ditugula ere sumatzen da, eta gaurko eguna, ez dakit, gustura hartzen den zerbait badaz, aitzaki asko ditugu, ez da, gaur Zebrabidea berezti bat hemendik egin alizateko, eta nik uste, saio dotorea geratuko zaigula, bai. Eguerdiko ordu bat bitartez, zehaztuko dugu inorkitzali ez dezan, 2 orduz, hoi bezala jardungo dugula. Hori da. Ezagit, Joar, batzuetan norberak antolatzen dituenean gauzak bere etxean ilusio bere egiten du, baina aldi berean ardura puntu bat ere sentitzen da, urduritasun hori batzuetan ez, ardura hortatik edo buruko minak eman dizkizu gaurko egunak. Gaurko egunaz gaine, aste osoa egia esango dut, nahiko betea etorri zaidala, gainontzean ere, gauza deixente izan ditu dela, eta honekin batera beste 50 kontutan ere ibili naizela, baina egia esan gaurko egunak ere, urduritasunak gehien bat jarri dizkit dantzan, eta, ezakit, eman dit lan pixka bat, baina gustura egingo dugun zerbait bada, eta ilusio berezi hori ere badago. Noski, eta beti aipatzen dugu, irratiak baduela magia moduko bat, batzuetan ematen duela dena kontran duzula, eta ez dela ongi aterako, eta gero, zuzenean sartzen zaren momentuan beti ateratzen dela, ez dakigu haunitzetan nola, baina ateratzen da, eta ongi ateratzen da, eta gaurkoan ere ziur bikain aterako dela. Aitzi hor, ez dugu aipatu zu Arrosa Sareko koordinatzailea zaitugu, ez da? Bai, omen. Eta noiztik edo kontaiguzu pixkat entzula ere kokadadin, zein den zure funtzioa edo aurkeztu Arrosa Sarea pixkat nolakoa den? Arrosa Sareak badu pare bat hamarkada baino gehiago, jada, Arrosa herrian sortu zutena, oraindik ere bizirik dauden hainbat irratik, besteak beste Irulegiko irratiak, tartean ibilizien ere Molotov Hernaniko irratia, eta bar luze bat, eta dagoeneko sarea sortu zenerako baziren jada 20 urte inguru
zeukaten irrati batzuk Euskal Herrikoak, 80. hamarkadan sortu zirenak irrati libre bezala, alabedi aipatu daitezke Xiberuako Botza, Lapurdiko Gure Irratia edo Tairulegiko irratia Donibane Garazin kokatua dagoena, eta helburua izan ohi da txikitik handi egitea, ez? Norberak bere eskualdean edo bere herrian egiten duen hori besteen zerbitzura ere jartzea. Gaur egun arrosa.eus atarian entzuten dira saio asko eta asko, beste batzuk ez, baina helburua da guztion artean alik eta programazio duin eta zabalena eskaintzea tokian tokiko norberaren komunitateari, ez? 25 irrati inguru daude, batzuk egoera hobeagoan besteak baino, oso realitate ezberdineko irratiak batzen ditu arrosa sareak, baina denek amankomunean daukatena da espiritua, irrati libre izaera hori, langilerik edukiala ez, eta euskaraz, ez? Azken batean iruditzen zaigulako esamarron FM bidez, baina gaur egun streaming eta modan dauen podcasten bidez ere, euskararen normalkuntza prozesuan eragin daitekela, eta baita beste 11 aldarrikapenetan ere, ez? Orduan eraldaketarako tresnak ere badira irratiak, eta igual batzuk esango dute, eta orain Ataun irratia FM-an jende guztia diez iparraldean, ez? Digitalera jauzia eginda dago, baina zorionek FM-ak irauten du, eta nik uste ohiturare badagoela oraindik kontsumitzeko. Txikitik handi egitea aipatzen zenuen, eta noski lehendabiziko protagonista gaurko Zebrabidea bereziontan Ataun irratia bera izanen dugu, zuen etxean gaudelako, eta tira, abestitxo bat akaso adituko dugu, eta ondotik gonbidatoia pres daukagu gure ezkerraldean, beraz abestitxo bat eta etorriko gara. Hori da, guazen. Baina kaleak egunero ikizten dituen
Arrosa Sarearen webgunean arrosasarea.eus. Hori entzule, aditu berri duzun moduan mereziote, Chill Mafiaren abestia ditzen genuen, eta bai gaurko saioak merezi du, gaurko Zebrabidea gurutzatzeak merezi du, hemen txegauda Ataun Irratian eguerdiko ordu bata bitarte ariko gara, zuzenean, eta aipatzen genuen, Aitziber eta Joar gonbidatu, lehendabiziko gonbidatoia prest dugula, gure ondoan, puntual etorri da, eta ez da gainera, edo zein gonbidatu ez da Joar. Ez noski, Martin Aramendi, Ataungo alkatea egunon. Egunon. Ondo, hemen txe, gustora, egia esan pentsatzen nuen, etorri nahi zenean, 3-4 lagune ongo ginela, eta aretoa beteta ikusteak errespetu bizka bat ematen du, baina, aldi berean poza ere bai, ez? Hori, gaur egun polita daukagulako hemen, eta gaina egun historikoa, atzoz geroztik FM-en ere emititzen ari gara, bazen, herritar askoren eskaria, batez ere adineko jendeak eta, badu interes hori irratiarekiko eta interneten ibiltzeko itura hondirik ez dute, eta, horiek ere, aurrerantzean, gaurtik aurrera, aukera izango dute entzuteko. Ez da lehen da biziko aldia, Zebrabidera gonbidatzen zatxeguna, lehendik ere izan zara gure saioan, gaurkan bertze paper batetik, alkate modura, Ataungo alkate modura, konta iguzu Martin, ezagutzen ez zaituen batentzat, pixkate zure ibilbidea alkatetzan, edo noiztik zabiltzan Ataungo alkate gixara? Hau, bigarren legealdia dut, 2019an hasi nintzen, 4 urte gogor, baina aldi berean emankor, eta, asko ikasteko balio izan diaten 4 urte izan dira, eta bigarren legealdia, bide bereti doa, mundu guztiak esaten digu, bigarren legealdia izan da, dena kontrolpean izango duzu, eta beste gauza bat izango da, baina, hemen ez ustekoak egunero sortzen dira, eta hori, lan polita da, baina aldi berean asko eskatzen duena, mugari gabe eskatzen duena, eta neurriak hartu behar izaten ditugu, eta aukeratu, denari ez dago erantzuterik aldi berean. Izanen da kaso entzuleren bat Ataun herria ezagutzen ez duena, nik onartuko dizut, lehendabiziko aldia zen, etortzen nintzela bertara, haitzu bertzulendik ere izan azinen, baina urbildu nahi zenean, hasi naiz, eta, eskerrako klema existitzen den gaur egon, baina sartu nahi zauzo batean, gero izugarrizko errepidezak izan bat kilometro gehiago egonen ziren, baina bertze auzo bat, eta gero aipatu duzu, bertze auzo bat ere badagoela. Ataun bada, herri nahiko berexia, Berexia da, bai. Ere. Luzea da, kilometrotan baditu 14 kilometro, herri osoa zeharkatuz gero sakanara iristen da, Txarriagana, Zarbizu eta inguru hortara, eta baditugu 3 herrigune nagusi, San Martin, San Gregorio, auzo hau bera, eta Aia, eta gero auzo bakoitzak baditu barnean beste auzo batzuk, adibidez, San Martinen baditugu Elbarrena, Arrondo, Astigarraga, Arin, hemen Ergoiena ere bai, auzo asko dira, eta behin hemen izan zen bersolari batek esan zuen bezala, auzo asko eta herriri bat ere ez da hori ere, baina bai, garai batean baziren, auzoen arteko liskarrak, eta pentsa dezakezu ez, nik uste azken urteotan guk ez dugula hori bizi izan, eta modu naturalean bizi dugula auzo batetik bestera etortzea, edo jendeari kosta egiten zaio batzutan, batez ere San Martin darrei eta gorantz etortzea, baina, polita da, eta oaintxe lantzen ari garen apoan ere, puntu nagusietako bat hori da, herri barneko komunikazio hori, modu jasangarrian edo modu iraunkorrean egin ahal izateko aukera eskaintzea, errepidea, beste ibilgailu jasangarriago batzuen bidez egin ahal izateko aukera hori. Beraz, hemendik kanpo eta Ataundarrak zarela esaten duzu, baina zuen artean auzoka aurkezten zarete? Batzuk bai. Batez ere auzo hontakoak eta dira oso, mengoak eta goikoak dira, San Gregoriokoa, Ataungoa baina San Gregoriokoa eta. Asko ere galdetu egiten dute, ez dakit, Donostia aldera joan eta norbaite galdetzen balin badizu non gaztara Ataungoa, eta asko galdetzen dute, ere San Martingoa edo San Gregoriokoa. Bai, eta gero batzutan galdetzen dira, 3 Ataunetako alkatea zara eta bai. Alkatea bakarra daukagu. Joar, kasualitatea da, San Gregorion irratia hemen izatea egoitza, edo pixkat nola suertatu zen hori? Esango dugu Ataungo udalak joan zen, duela, 2000 eta
19 urtean, hori da hasi zuen legealdian, bueno, egoitza hau beraz, Angerreko auzon kokatzen den bikario etxe hau, bueno, gutxik zegoen, edo, bueno, gu gauden, gela honetan liburu hauek bat zeuden, ezta, baina gainontzean egoitzari ez zitzaion alako erabilera bat ematen, eta orduan, bueno, udal taldea bera izan zen, gugana gerturatu zena, esanaz, egoitza honi alako erabilera bat eman nahi ziotela, utxik edukitzea, baino noski, erabilera bat edukitzea, askoz zera hobeaztelako, aprobetxatzeko noski. Eta orduan, beraiek izan ziren gure gana etorri zirenak, ze horren aurretik, bueno, etxe bateko logela batetik eskaintzen zen Ataun Irratia, eta orduan, bueno, guk proposamena noski onartu egin genuen, izugarrizko luxua da, Ataun Irratiak horrelako toki bat edukitzea bere uinak lauaizetara zabaldu alizateko, eta orduz geroztik 2019 urtetik 19 hortxe izango zen, mentxe gaude gela honetan. Martin, zerkera mantzuen udala proposamen hori egitera edo zausnarketatik heldu zineten pixkat? Bueno, batetik Joarrek esan duena, etxe hau hemen zegon, 2009-tik, 2010-tik, etzen erabiltzen azertarako, eta esan genuen, eskaini behar dugu zerbitzu San Gregorion ere, hasi ginen liburutegi zerbitzua eskaintzen, gero etorri da gerora Lurla bizeneko proiektu bat ere, Maker Space edo da, hor tresneria badago, ikastaro batzuk ematen dira, ordutegi badago, jendeak bere gauzak egin ditzan, gauzak birzikla ditzan, sort ditzan, eta gero bagenekien, irrati hau bazela, bagenekien nola zebiltzan, eta ni egia esan bereziki irratizalea naiz, beti izan naiz, telebista baino desente gehiago kontsumitzen dut irratia, bere garaian programa bat egindakoa naiz, zean, Molotov irratian enibilitakoa naiz, 80ko markadan, eta banuen ze hori, eta banuen FM-en emititzeko bultzada hori emateko gogoa ere. Ideia edo, visualizatzen nuen, Molotov bezalako irrati baten funtzionamendu, herriko elkarteak edo, herriko gazteak edo, bere programak egiteko aukera izan dezaten, eta ideia hori. Eta, jarri ginen harremanetan, Joarrekin eta, esan genien, nahi da zure bikario etxean zuei leku bat egitea, eta bere ala erantzun zuten baiezkoa, eta ia aldi berean hasi ginen, FM-ko emisio hori lortzeko, lizentzia lortzeko papeleoa egiten. Hori ere izan da... Bide luze bat, ez? Luzea malkartxua eta... Gaur egun beraz, ze frekuentzien mundua hain da eroa esan genezake, Ataun Irratiak udal frekuentzia bat eskuratua daukala. Bai, hori da. Eskuratu genuen, eman ziguten urte honen aseran ere, eta epea genuen, ustet, atzo zela epea, emititzen hasteko. Galdu berriz. Hori da, eta hori bide da, eskerrak eman nahi dizkiot hemendik, Iñaki Etxandi lagunari erotu beharrean, baina azkenean oso lan hona egin du, eta bai, zugarrizko lan egin du egia esan. Primeran entzuten da, artista hutsa. Entzungo zenuten agian, ez? Eskualde edo herri mailako azpiegiturak dauzkaten komunikabide asko txikiak izten ari dira, ez? Korrespontsalak eta zuek alderantzizko urratsa eman duzue, inork esan aldizu, ez? Politika mundutik, baina zer zabiltza? Ez dute, nahi bintzat zuzenean, nahi iruditzen zait, herrirako tresna polita izan daitekeela, eta bai herri egiteko herrigintzarako tresna egoki iruditzen zait, hori. Lehen aipatu dudana, ez? Elkarteek aukera izan dezaten, edo gazteek, edo nahi duenak, adinekoek ere, zergatik, ez? Programa bat egiteko, edo bestelako erabilera bat emateko, eta jutzen zait, baduela honek etorkizuna. Eta herrian, Ataunen bertan, irratiak pixkat ze bilakaera izan du, edo ze harrera izan du, somatzen duzue, inguruan feedbacka ematen dizetela, edo jendeak aditzen duela Ataungo Irratia? Egia esan, niri behin baino gehiagotan etorri izan zaizkit herritar batzuk esan azkoa Joar. Egia esan, ez da behar adina baloratzen egia esan egiten duzuen lan guzti hau, ikeragarria da. Eta, egia esan, harrigarria da ere, jendeak nola baloratzen duen, ez da, azken batean gure gustuz egiten dugun zerbait delako, gustatzen zaigulako, sinesten dugulako proiektu honetan, eta orain FM-a lortuta ere alako indar gehiago ere esango dugu agian etorri zaizkigula, eta horiek baliatzen saiatuko gara noski, askoz zer irratia, askoz ere herritarragoa izateko, ez da, orain arte, Ataun Irratiak urte guzti hauetan kanpora begira ere lan asko egin du, orain FM-a lortuta iruditzen zaigu herrira begira jartzeko momentua iritsi dela, askoz ere gehiago oraindik ere,
Eta, bueno, bai, feedback hori asko jaso izan dugu, bai izugarrizko lana egiten dugula, eta asko gereskatu izan dute Martinek azpimarratu duen bezala, FM bitartez entzun nahi dutela ere. Orduan, noski, poza ematen du azken batean, zuk egiten duzun lan hori entzuteko gogori dagoela ikustea. Bai. Konta eguzu, ze kolore dauka Ataun irratiak, bueno, hemen espumila urdina da, baina ze emango diozu, zer dauka Ataun irratiak? Ez dakit, azken batean orain gaur egun egia da Ataun irratian ere bost pasai pertsonak osatzen dugula lantaldea, bost pasai pertsona garenok ere gure bizitza dugula hemendik kanpora, gure lana dugu, augustuz egiten dugun zerbait da, eta noski Ataun irratiak gure bizitzaren ordu batzu eskatzen dizkigu baita ere, ez da noski hau aurrera eraman alizateko garbi dugu indar hori egiten jarraitu egingo dugula, eta indar gehiago emango diogula, eta saiatuko garela ere noski herriko jendea biltzen, eta beraiek ere noski uin hauen bitartez beraien hitzak eman ditzaten, beraien proiektuak aurkeztu ditzaten, azken batean noski herritarrek ere beraien ahotsa izan dezaten. Aipatu nahi dut, badula tradizio bat Ataunek, izango dira, ez dakit, guk ez genuen harrapatu, baina 35 bat urte, hemengo ikastetxean irrati badute, Otsoa irratia, ostiralitan emititzen dute, eta bada, gaztetxoei eta herriko neskamutilei irratiaren mundu hau transmititzeko modu bat, beraiek egiten dute bere programa, eta gero jarraitzeko aukera eukitzea nik uste polita dela, eta etorriko direla, esatari berriak. Alkate zarela agian zaila izango da, inoiz alkatez pasara, zuk ze saioengo zenuke, Martin? Nik, ez dakit, belen aipatu dudan Molotov irratiko saio hori. Bauzu eskarmentua, eta oso gustura egiten genuen, bertsolarizari buruz zen, komentatzen genituen saioak, elkarrizketatzen genituen bertsolariak, eta behar bada bertsolaritzarekin lotutako zerbait egingo nuke. Orduan ekin egon bidatuko zen. Paperak aldatu eta... Eta erronkarik edo baduzue, aintzinera begira eman nahi duzuen pausorik edo, epe motzean izan daiteke, epe luzera begira, amestere libre da. Ez daukagu gehiagik hitz egin da, nik uste dut elkartea ja sortu duzuela. Hori da, hori komentatzen genien, gal komeni da, elkarte bat sortzea, irrati elkarte bat izatea, eta elkarte hori indartzen eta sendotzen joateaz. Ikusiko dugu, ez dakit. Ez dugu gehiagik hitz egin honi buruz, baina hemendik aurrera hitz egin beharko dugu. FM-arekineko lan eduki dugu orain arte orduan, lasaixeagoa dela aurrera begira joango gara horri ere hitz egiten. Baina, Ataun irratiko talde bezala, gure asmoan nagusiki hori dira, herriko jenderekin, elkartekin elkarlanean jartzea, beraiei ere noski hitza ematea, eta irratiaren 24 orduko parrilla saiatzea gauza ezberdinekin osatzen baita ere, ezte gaur egun Arrosa irratisareak egia esango dugu izugarrizko laguntza ematen digula, gainontzeko irratietan eta osatzen diren edukiak eskaini ahal izateko. Esango nuke ere, Ataun irratia hasiera batean baita ere sortu zela irrati musikal baten itxuran, oraindik ere jarraitzen dugu horri tiraka, eta ikasturte honetako parrillak ere itxura hori askoz ere gehiago hartu duela aurreko ikasturtekin eta alderatuta. Beste apustu bat egin dugu, eta horrek ere ekarri noski nortasun hori ikusgarriago izatea, parrilla barrian. Ederki, ikusiko da, zer den datorrena, Martina Mendiezakit zerbait gehiago gehitu nahiko zenuken, zuere geldituko zara, pixka gurekin gaurko egunean? Bai. Bertz zer egin bat. Pixka bai, entzun nahi dut, hemen dagoen jendeak zer dion, eta goiz guztia ez dakit hemen gero nahi zen, baina txera joaten nahi zenean ere, piztuko dut irratia, eta entzungo dut hemen jende interesgarri asko ikusten dut. Edaz, ipatu herri txikia garela, baina aldi berean, zorionez oraindik elkarte gintza nahiko indartsua daukagu, dauzkagu, ez dakiz emate elkarte dauzkagun, eta horietako 4-5 oso jarduera emankorrekoak, urte osoan gauzak antolatzen eta eskaintzen dituztenak, bor daude Gentil Baratze elkartea, Otsotarrak elkartea, adinekoen atxeden toki elkartea, Otsoa dantzataldea, oso zorioneko gara alde hortatik. Eta, nik nahi nuke, irrati hau elkarte gintza horren meseetan jarri eta hori indartzeko tresna izatea.
Ederki, ala bedi, mi esker Martin. Zuei, eskerrik asko. Arrosa Sarearen webgunean arrosasarea.eus. Eta alkateak aurkeztu digu Ataun, baina gaurkoan murgildu nahi dugu pixka gehiago Ataun irratian, eta horretarako Joar zu hasieratik zaitugu hemen, baina bertzeiru gonbidatu eder etorri zaizkigu Maianen hueltara. Ez dakit zuek laurok osatzen duzuen Ataun irratia, la jende gehiago ere badago. Beste bi baditugu. Beste bi ere bai, bai, 6 pertsonek osatzen dugu. Ederki. Ezagutuko dugu Ataun irratia, eta hortarako noski zuei hitza, zuen burua aurkezteko eskatuko dizuet.
Bueno, ni Julen Iraola, ordiziar bat hemen ataunen noizbenka pasatzen naiz hemendikan, eta kalkuluak oinateraz 2000 eta 14 urtetik, 15 urtetik, hemen ataunen irratian bueltak. Bueno, ni naiz Leire Perlines, ataundara San Gregoriokoan, auzo hontakoa bertakoa zehazteko. Eta bueno, gaur egunen ibiltzen naiz tertulian, Joar ane beste lankide bat eta 3 daukegun tertulia bat, eta formula aurkezten baitare. Ni Gorka naiz, Zumarrakoa, eta, ni sartu nintzen hor 2018 egon nintzen ustez 5 denboraldi irratxo bat egiten, eta kasualidadea bihar esteratzen da nire saio podcasta berria, Kulturzaz podcasta, justo hilabeten bukaeran urte bat beteko proiektu hau, eta hori, komentatu nion Joarri ideia eta lantaldeari, eta azke guztatzen zitzaion, así que... Ederki, beraz, programazioa potente duzu, Ataun irratian, baina joanen gara pixkat hasierara, ez? Lehen mikrofonoak itzalita zedenean, hasi gara pixkatola aipatzen nola sortu zen Ataun irratia, eta Joar bada nahiko interesgarria, ez? Ataun irratiaren sorrera, zuretzat behintzat? Bai, pentsa hori esan dut lehen ez da, etxe batetik hasi zen zerbait da, logela batetik abiatu zena, portatil txiki batekin, eta DJ soinu mai txiki batekin, horrelaxe abiatu zen lehenik eta bain podcastak sortzen edo, azkenean nik ere 11-12 urte nituen, orduan nik egiten nuen adin horrekin zertzen beste irratiak entzun eta saiatu kopiatzen edo imitatzen bai albistegiak, irrati formula saioak, alakoak imitatzen saiatu, eta bai horrela abiatu, lehen nabiztiko urte pare bat podcast formatuan, eta 3. aurrera streaming bitartez emititzen hasi ginen. Orduan, guazen, pixkat, etetera, 11 urtekin, zuk nola zenekien etxetik irratia egin zenezakela. Nork esan zizun, hori nola otu zitzaizun portatile bat hartu, eta irrati bat, internetez bada ere, irrati bat egin zenezakela. Hori nola da? Ez da, Martin aipatu digun moduan, Ataungo eskolati, baneukan bat barruan hor ez dakite esaten zidana eskolako irratsaioaz aparte etxean ere zerbait egin behar nuela. Eta ni, teknologikoki oso txikitatik izan naiz ordenagailu bat eskuan eduki eta edozein saltxetan gauzak bilatzekoa. Eta orduan saltxeatu, abestiak eta deskargatzen ikasi nuen, horiek audio editore baten bitartez edo montatzen poliki-poliki ikasi ere, eta horrela poliki-poliki nire podcasta sortzen joan nintzen hasiera batera. Eta gero ikasi zenuen streaming bat sortzen internet bidezko irrati bat. Hori da. Eta hori ere zure kasa. Nire kasa, bai. Informatikoki hori. Oso saltxero izan naiz, txiki-txikitatik, gauza asko ikasten joan naiz. Eta orduan alaxe lortu nuen streaming bat montatu eta nire saioa zuzenean emititzea. Eta etxean ze esaten zizuten? Etxean, ikusten ninduten portatilarekin beti, ume honek pakean uzten digu, logelan sartuta dagola, ez dakit, agian hori pentsatuko zuten, portatilarekin dagoen bitartean pakean dago, baina, gero, izan dut, ez da, saio egiten nuen bitartean, esan dut, ama, baina zuk entzune, edo, ez dakit, zerbait egiten, lanean maztaude edo, horrela, ama, entzune irrati saioa, eta horregoten zen, ama, beti irrati saio entzune. Beraz, podcast bat egitetik irrati saio bat, gero pentsatzut herrian, ez? Aho eta informazioa zabaldu zela, eta hor ja, poliki-poliki, gauza bat da, podcast bat egitea, eta beste bat parrilla bat. Zazpi eguneko 24 orduko parrilla bat osatzea, ez? Eta hasi zinen zu armiarmaren sarea egiten? Hori da, bai. Ez dakit hori ere, orain ez dut gogoan nola egin nuen, ez zer egin nuen. Baina, musika zen nagusiki horregat, nagusiki Ataun irratiko parrian, eta nik uste horrek ekarri zuela Ataun irrati musikal bat izateko, proposamen hori ez da, horrela forma hori emateko bide hori.
Eta, bueno, musikarekin nagusiki betetzen joan nintzen, eta gero, ez dakit noiz izango zen orain ez dut gogoan, ja esan nuen, magazin bat egin behar dut larun bat eta igande goizero 3 ordukoa. Eta, alaxe, neroni bakarrik hasi nintzen 3 orduko magazin hori egiten, eta ondoren batu zitzaidan Leire Perlines bera magazin hori nirekin batera egitera. Eta laix egin genuen, hori ere noski beste etapa bat izan zen, Leire ere, Ataunen ibilizten ikastetxean irrati saio bat egiten, baina hau erabatez berdina zen, eta orduan beste fase bat izan zen. Eta hortik aurrera, Julen batu zitzaigun, biok irrati saio bat ere egin genuen abestien inguruan, top zerrenda bat osatzen genuen Euskal Herriko 20 abesti entzunenekin, eta hori aurkezten genuen nire etxetik eta Julen bere etxetik egiten baita ere. Irrati saioa, eta laxe egiten genuen irrati saioa bakoitzak bere etxetik. Ondoren gorka batu zen, Juleni esker elkarra ezagutzen zutelako, eta ostiraltxo saioarekin hasi zen, eta aurrera begira, kolaboratzaile de xente esango dugu igaro direla hemendik, gaur egun gure artean jarraitzen duen Anemurua, eta, berarekin ere, berak ere, izugarrizko ekarpena egin dio egia esan irratiari, berak egin duen lana barbaridade bada, aditu itzela da edukiak bilatzen, bikoizketaren inguruan, telesaien inguruan, zinemaren inguruan, egia esan edozen gauzaren inguruan aditu itzela da, eta hemen astero kolaborazioak egin izan ditu, Maitane Ormazabal terapeuta eta psikologak ere gurean izugarrizko ekarpena egin du urte luzez, irakaspen itzela utzi izan digu lantaldeko guztioi, niri pertsonalki ere astero berarekin kolaborazio egin izanagatik, osasun mentalaren inguruan asko hitz egin izan digu. Eta, gaur egunen eritz mugikak ere jarraitzen du, nutrizioaren eta elikaduraren inguruan gurekin tartetxoa eskaintzen. Leire, zu izan zinen lehen da bizikoa, Joarren trenera igo zinen edo, bere kuadriakoa ere bazara. Ez dakit nola ikusten zenuen Joar ari zenean bere etxetik trikimel guztiak egiten eta montatzen ari zena montatzen, streaminga sortzen eta guzti, eta zer bultzatu zintuen zu erratera, venga, lagunduko zaitut. Jo, badaukete esan bara hasieratik nik ez denekila Joarrek hau jantzionik. Osa, lehenengo pasazien ez dakitzen bat izan ziren, pare bat urte hola pixkat izkutu nik jantzona bere lan guztie, orduan akordatzen naiz ez dakit DBH-no batxillerokon genden, behasainen ikasten, eta kuadrilako batek esan zon, aizue, bilaude eta taun irratia izeneko hau, zeinekin godo, ze izango da hau, eta sikinen pixkanaka edukie emisioa entzuten, eta saia nahien zeien ahotsa izan zeiken, zei jentzon, eta ez dakit nola, ez dakito galdetuen genizun. Uste dut uste du gainera badakidala non izan zen da guztia. Esango genion seguramente Joar, zuzea, atoni erratia egiten duna. Eta deskubritu genuen, eta ni esan dako, hasi nintzen irratin, hasi nintzen larun bat goizetan, Joarren etxea juten nintzen, eta kafe hartu genuen bitarten, itxe genduen saiotxoa, hor bere logeldako maitxon jarri, gotzen ez gaina, ibiltzen olanik oso gustora soinu efektu niztea tableta, eta uste eta hasi nintzela, modan inguruko saiotxo bat. Kolaborazioak atalak ekartzen zen ditu modanen inguruan. Eta hortik, hor hasi nintzen, gero nahiko bero ez, udan egin genuen, nahiko bero izteneko saio bat. Goizero. 3 orduko magazin astelenetik ostiralera. Eta hortik, Plato estrella esaten dena. Hoi izan zen. Goizero hemen udan, kriston bero, elkarrezketa pilo bat, albisteagik, zan, pasada bat. Eta ni hasi nintzenen neuzken 15 urte esango nuke. Eta jo horreia bazeuken bere ibilbidetxoa, baina ni hasi nintzen 15 urtekin. Eta gero Itopati saioa aurkezten on pasadan denboraldin, eta bain dela bi denboraldi esango nuke. Eta gaur egunean formula, larumatetan, eta tertulia, hilabeten pare bat aldiz, han eta Joarrekin batea. Nik aditu behar izan dut batzuetan, ez dakitzuei gertatu izan zaizuen, gure belaunaldiko entzat irratia ez dela ohiko zerbait, edo gure adineko jendeak ez duela irratia ditzen, eta zuei kasualidadez biei piztu zitzaizuen interesa, ezakit akaso eskolan egiten zenuten irratsaio horrek eragina izan entzuen hortan, edo
edo zuen inguruan, edo ataun baden burbula bat, eta ataunen gazte guztiek konsumitzen dute irratia, edo pixkat nola ikusten duzu. Nik uste ziurrenik ataun, eskolako irratin ibili izanak eukiko zela bere eragina, ez dakitze puntuk arte, baina zerbait seguro baietz. Eta gero, hoxen nila DBH batxillerko neonen nahiko garbi nuken kazetaritza ikasi bar nola, orduan, Joarrek eman zedenen aukera bere irrati ezautzeko, guazen astea pixkanaka, saltxeatzea zer dan itxendona, eta hola, eta egizan oso mundu politia da, ez un ezautzen, baina arte, eta oso politia da, oso gertukoa, oso, bai asko gustantzat irrati egizan, bai. Bai, ez dakit, azken batean, nik ere, egin izan dizkidaten elkarrizketetan, beti alaxe esan dute, ez da, posibleena dela, eskolatik etortzea gogo hori, ataun irratia sortzeko eta egiteko, eta, txiki-txikitatik izan dut nik uste garbi irratia lan egin nahi dudala, horretarako aukera ere badaukat, eta, beretzako plazerra da. Askok pentsatu dute, tokian tokiko irratietan soilik tokian tokiko gaiak, ez? Aipatzen direla. Eta zuek ematen ari zareten adibideengatik, tokian tokitik haratago hitz egin daiteke, baina agian klabe berezian, ez? Herritarrentzat balio dezakena ere bai, hemendik kanpo dagoenarentzat, baina hemengoak euskalkiagatik, ahots ezagunengatik, gertuago bizi dituenak edo mezua etxekoago sartzen zaiona. Hori da, ez? Irrati lokalen berezitasuna? Bai, hori da, nahiko batuan ibiltzen gara saioetan ere, hizketan, nahiko modu orokorrean egiten ditugu saioa, gero, badaude, leire eta neriagian ere ematen digula, ez dakit, aukera, pixka bat, ere, noski, irratia herritarrago ere egiteko noski, euskalkian ere egiten dugu tertulia, eta horrek ere noski ematen dio, ez da herritarrari alako, aukera bat noski, gertuago sentitzeko irratia, eta agian gehiago aritzen naiz batuan, eta leire eta edo euskalkien aritzen dira pixka bat, denei ere egiteko, baina gero eduki dagokienez, joan zen astean, Rafa Moraren inguran egun hitz egiten, esan nahi dut, ezakit, oso gai orokorrak ekartzen ditugula, bai, eta ezakit Txinara ere joaten gara, hango zerbait kontatzera, adinekoak Txinako Ikean hasi direla ligatzeko toki bezala bilatzen, denetariko gaiak egartzen ditugu, bai. Bai, egia esan nik uste, tertulian joartaniko adrileko izan da, eta hane baitzaian nahiko gertukoa izanik, sortzen dela gure arten giro bat oso gertukoa. Orduan, hasidik egitzeiten herrin gertatuan zerbaiten ingurun, baina gero hasten kontatzen anekdota bat pasazaiona bati, beste bati, eta azkenen sortzen da oso, herriko oso giro goixo bat. Eta euskalkina ipau dezora, nik uste pixkat autu bat edala, ez? Nik adibidez ataun irratian, aukera unon ez dakitzatik, euskalkin hitzeitea, azkenen nire herrin nau, eta nire herrikontzak ondola bat jaina izenez ekarpen aitan, nik aukera dut kasu honetan euskalki zabaltzea, ze azkenen euskalkik badie, euskeran beste altxor bat, eta nik uste garrantzatxo dela baita ikustaraztea, baina gero egie da, beste irrati batzutan, adibidez antxetan ibili naizena, nabilela hoendik, hor bai aukeratzen dutela batua, ze azkenen, entzulek ezpie ez da leku guztietan berdinak, orduan, beste baliabide bada ez, batua erabiltzea baitare, orduan, autu bat da, eta nire ustez behintzet, bere lekutxoa dauke euskalkik leku baten, batuak beste baten, baina danakin oso gustora. Eta Zumarragatik, ataunera, Zumarragankak izona irratia bazen, beraldian dagoena une hauetan, agian berriz hasiko da, egan egiten, ikusiko. Baina zu, apustu egin duzuzuk ez duzu isili gelitu nahi, eta kultura hartzen duzu izpide. Bai, ez dakit, hor aipatu zu kakain zena, eta hor gogoratzen ez, ni ibilbide luze bat, dauket ez dakit pertsonki, ibinintzen irratxa bat egiten 10 urteetan, bai, 10 urteetan, osteraetan, hasieran beste batekin eta gero ni bakarrik. Eta
nahi nun utzi, baino gero esan zian buruak, ez, zu jarrai ditu behar duzu. Eta justo Joarrekin hasi nintzen kontatatzen, hasi nintzen kolaboratzen larun bagoizetan usteet, ni baita egonez bere etxean formula pizka bat egiten gogoratzen naiz, eta bai, eta gero hau hasi izanen, zintzen ostiratxo egiten, 5 denboraldi, irratsaio bi parte zukan, bat elkarzetana, eta bestea, gogoratzen ez, ni asko maite den gauza kultura batez bertsoretza da, eta gogoratzen ez ostiratxoko bigarren partean bertsoretzara egiten nuen ordu erdiko irratsaioa. Behin gogoratzen egin nuen tipo puntua jarri eta bertsore bakoitzari punta jarri eta segika, eta hori politita izan zen, bai. Eta, hori amaitu zen, eta, pasaren ororain dela laizte bereteka urte bat, kulturzast egitasmoa sortu non, justo ingles edutago nintzen operazio bategatik, eta beti burua bueltaka, eta zergatik ez dezortzen Instagrameko kultuaren inguruan kultura agenda moduko bat, eta azintzen zabaltzen pizkeneka, eta egia da eskatzen ditela lan ez lepoze ez bakarrik kartelak eta kultura agendak, elkarrizketak egiten ditut, eta hori bihar estrenatuko eten kulturzaz podcasta, eta ikusten ez jende ikusten nahi dola, ze egunero dauket soluzuto de bat opa de bat. Esa guztu zein den Instagrameko perfil hori izena bintzat? Kultur_zast. Bai. Zumarra gara ez ezik, ordizira ere ailegatu zen, eta hurri irratia sortzen ari zirenaren oi hartzuna, edo Julen konta iguzu, zu nondik nora iritsi zinen ona, nola bukatu zenuen hemen? Nik urte askoan ordiziko jakintza ikastolan irrati bat egontzan, Potxo irratia, eta irrati hori, urteen poderioz, guk bai genitula irratsaioak, eta klasean, iten genituen irratsaioak, baina derrepente, itzali gintzan, ikusteet irratien beraien, igual itza itxusia da, baina berakada bat izan zan, garaiaetan, eta, itzali gintzan, irratiura. Eta justo hor, talde bat sortu zen ikate inguruan genbilena, eta esan gendun, irrati hau itzalita zergatik, nolatan, eta, azkenen montatu gendun irrati saio bat, orduan, hortik pixkat esperientzi bat hartu gendun, musika saioa zan baita ere, honen antzekoa, eta hon irratiko saioen antzekoa, eta, urte batzuk horri biri nintzen, hasiera baten esatari, gero besteak aurreraka juntzian eginen, ni iaia irakasle modua edo gehatu nintzanan, eta alako baten, ataunen herriantzokian antolatu zuten olako ekitaldi bat, eta ataun irratia, ze interesgarri hau. Jun nintzen, eta hortxe agarrabatu nun, ama ez dakizen bat urteko mutiko bat, bere DJ maiarekin eta portatilarekin hortxe zeon Joar, bere irratisaioa montatzen, antzoki batean, jendeari irakasten nola lokutatu, nola hitz egin irratian, hortxe zuzenean. Eta izan zen, ze proiektu interesgarria, eta ze, bide beretik jarraituz musikatik eta irratitik, nola, nahiko alinatuta zigozten bi proiektuak, eta hitz egin nun berekin gero, eta hortik hasi nintzen, hasi ginen topati uste zala gara horretan, ez? Etxetik egiten zen honazuk. Hoi da. Topati. Eta noski beak askoz lan gehiago hindu atzetikan, prestatu irratsaioak eta tekstuak eta musika, baina bai horrela hasi zen gure arteko harremana, eta gaur arte. Jende askorentzat arraroa da, ez? Irratia hain eskura edukitza, eta egia da biztanlegoaren gehiengoa entzule paperean gelditzen dela.
polita da entzutea zuek dibertsioz ari zaretela, eta espero dut gaurko zebra bidea noski Euskal Herriko txoko askotan entzuten ari dira, esan dugu lehen 25 irrati inguru gaudela arrosan, egoera eta realitate ezberdinekin, baina mikrofonoa badago mai gain guztietan, eta Euskal Herri osoaz, ari gara 7 probintziak aintzat hartuta. Zuek ez zarete irratiko langile, ez behintzat Ataun irratiko langile. Beti dudatan dagoen horri, adina edozein izanik ere, ze esango zenioke zuek, edo ze esango zeniekete banan-banan, ze ematen dizue zuei mikrofonoak? Ostra, gure kasuan adibidez, netzako irratia etortza da, esan bezala moina segia hilabeten 2 aldiz tertulia bat grabatzen, da 2 orduko saio bat, eta netzako da, laun arte neotea bezala, hemen jartzen gamaien ingurun, badauke ondola baitxeko gidoia, baina gustatzen zaio asko pixkat jolastea, momentun zeateatzen zaion, eta hoi, netzako da etortzea, buru etxurin jarri, eta benga, guazten pixkat ondo pasatzea, azkenen, divertitzea ez, gero, komentatzen haitxuga jo harta biok, una hauetan haitxuga lehenengo tertulia entzuten behin da berriz, 2 orduko saioa da, baina hain ondo pasatzen dugu gure artean, eta hain gustora gelditzen maitzakin, hoixen, gutzako da, asebetetze sentsazio bat honea etortzea. Bai, eta azken batean nik uste iruditzen zaite, irratia zuk aitzi berra ipatu duzu moduan, jende asko dago, hori egunerokotasunean irratia entzuteko itura duen hori, edo bai, azken batean jende gehiengoa entzule dela, ezta. Nire iruditzen zait bakoitzak gauza asko ditugula elkarri kontatzeko, eta azken batean mikro baten aurrean jartzen zarenean zuk aipatzen duzun hori interesgarria bila daitekela pertsona batentzat. Orduan, guk hau gustuz egiten dugu, niri egia esan mikro baten aurrean egoteak bizitza ematen dit. Nik txiki-txikitatik egin nahi izan dudana hau izan da, honetaz bizitzeko aukera daukat, eta egia esan, plazerra da. Ataun irratikoan naiz eta pasioz egin saltza honetan aritzeak eta egunerokotasunean gauza txiki bat egitea Ataun irratiarentzat dakidanean pertsona bakarra baldin bada ere irratiaren beste aldean dagoena momentu horretan entzuten niretzat izugarria da. Baina jorre dauka, barkatu, Julen, dauka, ez da trampa, ez? Baina bada realitate bat niri inbidia handia ematen dien, eta kablaje guzti horrek zertarako balio den badakiela. Eta hori ez, askotan beti esatariak aipatzen dira, baina teknikaririk gabe ez dago irratirik, eta mendiko antena ez, lehen Iñaki Etxandi aipatu dugu guztion artean aski ezaguna, Iñaki Etxandiri bezalakorik gabe, alperrikariko ginateke mikrofonoa intzinean, ez? Orduan, Joar, zuk kable hauek lagun dituzu. Bai, eta burua uste desente izan zen, ez da? Orain dagoen modua egia esan, duela egian pare bat urtetik jarritako zerbait da. Lehen ere nahiko formatuan zegoen, baina agian ez horren beste, eta ibili nintzen etxean, ez da, paperak hartu, eskemak egin, onena kableatuko dut, emisioa bideo honetatik bideratuko dut, onela grabatuko dut, telefono deiak onela sartuko ditugu, ordenagailuaren bitartez egiten ditugun deiak beste modur honetara, azkenean bide pila badaude, egia esan, eta kontuan guztiak hartu behar dira. Eta, aipatu duzu bezala Iñaki Etxandi, niri ere asko lagundu izan dit, berarekin izugarri ikasteko aukera eduki dut azken urte guzti hauetan, ze elkarlanean ibiltzeko aukera ere eduki dugu eta gauza asko ikasi ditut, baina ez naiz irrati honetan dagoen teknikari bakarra, Julen ere bada ikasketaz estudioz teknikaria bera ere, eta berarekin ere egia esan, nik duela urte batzuk ulertzez nituen gauzak ere berak asko erakutsi izan dizkit, Joar, eta boronkaka, etorri izan duza, Joar, hemen daukazun kable hau, kable hau, Joar, askotan, baita ere, eta berarekin ere asko ikasi dut. Bai, karai hori gainea politia izan zen, ze karo, izan zen, justo, niko baita soinu ikasketak egin eta tokatzen zen baita honea etortzearen garaiura, ez, prozesura, karo, bere logelatik honea etortzea ekipazio guzti honekin, baizala salto handi bat, teknikoki, kualitatiboki,
Eta, karo, beak bai gero intzitula soinu ikasketak, baina garai horietan, hori, berekin bateak kalkulatzen, kable hau hemendik, onea ez dakitzen bat metro, hau onea konektatuz, eta bai, egia esan oso garai polita izan zen, produktiboa. Ederki ez dakit, orain ja FM-a lortuta edo, bertze berrikuntzarik edo baduzuen buruan, igual entzuleak gehiago ezagutu dezan, bota dituzue tertulia, formula eta horre egiten dituzen irratsaio batzuk, baina Ataun Irratiko parrilan gaur egun zer dagoen aipatu nahi baduzue, edo aldi berean zer gehituko zenuketen zuek, orain ja ez, pausuak ematen hasita, pixkat ze asmo edo? Bueno, Memoria ez dakina parrilla zuzea. Memoriaz bere ez begia esan, baina oraingoz esango nuke denbora behar dugu baita ere, denbora hartu behar dugu ikusteko eta baloratzeko momentu honetan eskaintzen ari garenak herriari zer nolako ekarpen egiten dion, nik nire ikuspuntutik lehenik eta behin hori egingo nuke. Eta hortik aurrera, gabezia baldin badaude ere, horiek detektatze izango da baita ere beste bide bat hartu beharko duguna, gabezi hori zeintzuk diren ikusi, herriak zer nolako ekarpena behar duen jakina izateko, eta egin nahi diogun ekarpen horretarako zer nolako baliabideak behar ditugun ere ikusi egin beharko dugu. Azten batean, 6 pertsona gaude, eta horregatik aipatzen dut, ezta, herritarren ahotsa integratzea ere oso garrantzitsua izango dela, azkenean egin nahi dugun ekarpen guzti hori martxan jarri alizateko. Baina printzipioz pixka bat hau da eskainiko duguna oraingoz, jarraituko duguna, naiz eta FM orain eskaintzen hasi, honela ibilbide honekin jarraituko dugu, eta poliki joango gara berrikuntza horiek integratzen, hori da. Zorionak ez, Ataun Irratiari, FM lortu duzuelako, ibilizareten bezala, eta irratia sortu zen bezala, osasun izurritea, ez, pandemia gainditzea lortu zen utelako, eta ez da makala jakinda, ez, etxe batetik arrezinetela, nerabe zineten une hartan gainera. Pandemia jada hemen gondan. Jada hemen, ez importa. Baina, ala ere, haundia da, ez, irratia askorentzat izan zen, gainbera. Nekor egia da, aipatuko nukela, udalaren laguntza pandemian, ze garai horretan hemen sartu berri genden eta informatiboak hasi ginen hemendiko eta emititzen, eta garai horretan udalak lagundu zigun, ni etorri neiken ordizitik honea baita aurkeztea joarekin batera, espazio honek baita pandemian dauzken balkoiekin eta ikuspeginekin arnasa baten zizun, esan udalaren partetik eta herritaren partetik baita rezepzio oso ona izan zuen, garai horretan, etxean sartuta genden eta irratiak askatasun bat ematen zizun. Eta esan dut gainbera, baina parte hartzeko modu berriak ere sortu ziren, ez? Telefono bidezko mezu parte hartzaile horrek, pentsezut gure kasuan ere, entzuleak inoiz gehiago deitzen zuen hitz egin behar hori, ez? Hori ere bada irratiaren funtzioa, informazioa, konpainia, entretenimentua, humorea, lehenengo ordubetea pasa dugu da, zerrabiak dira, zebrabidean, segituko dugu ordu bata bitarte, ez dakit kanturik prest duzun? Bai, noski. Beti, ez? Pazpare, beti. Beti, ez dira falta bestia. Hori da. Bi esker. Zuei. Izenak zeruan idazten, zuekin egan. Ekin biztira, hemen ez egotea.
ez DJ-ki Diriki trauki, ezin naizu ez DJ-ki Berandu ibilik ginen Larun bakaua, luna llena Konturatzeako hasi zen berbena Nahiko txarra, por cierto, una pena Topatzea izan zen onena Plaza osoak erukan epaie Tan nire lotxa atera zen galtzaie Gerrileko bat perunenaren pare Bainoa ikuskitako antioju kendu gabe bazpare Diriki trauki ezin naizu DJ-ki Berandu ibili ginen zuetani Diriki trauki ezin naizu DJ-ki Berandu ibili ginen Zaitut aspaldin ikusi Tapukatu genuen biluzi Elizaren atzean Akinoa txampan, tampoko jacuzzi Urbiltzen hasi naiz zure gana Dantzatzeko gogo bat daukat Ondo pegauta A ver si suena la flauta Eta errebentauta Iganer histori berbera Mezu bat daukat Gaur ere aterako alzera Diriki trauki ezin naizu ez DJ-ki Diriki trauki ezin naizu ez DJ-ki Diriki trauki ezin naizu ez DJ-ki Berandu ibili ginen zuetani Diriki trauki ezin naizu ez DJ-ki Berandu ibili ginen Arrosa sarearen webgunean arrosasarea.eus. Ba, berritik berrira goaz. Gogoraraziko diogo entzuleari, eguerdik ordu bat bitarte zebrabida berezia egiten ari garela, arrosa eguna ospatzen ari garelako, egun intimoa pentsatua genuen, beti uste dugulako irratiz bestalde gutxik entzuten gaituztela, baina zorionez ez da ala. Geroz eta gehiago dira entzuleak ere, eta dirudienez goiz honetan, ba, efemera jauzi egingo duten irratiak, geroz eta gehiago dira, Bermeora goaz. Bermeoko hainbat lagunek irratia berreskuratzeko apustu egin dutelako, hortan dabiltza azken hilabetetan buru belarri, eta dirudienez 2024a jada FM bidezko irrati batekin agurtuko dute. Jon, Huitxi, Zital eta mikrofonoz bestalde ere hemen ane duguna, ez du mintzatu naiz momentuz, baina zuek hiruek bai, konta iguzu egoazen Bermeora, eta hundik Bermeora. Bueno, eskerrik asko, gurentzako placer bat eta hore bat da meneotie, arrosa sare honetan murgilduko garan proiektu barri honetan, eta, bueno, arrosa sare egun honetan oso gustora, orain arte, ni Huitxi nahi, Itxuek irratiko zuzendari, eta gugaz daku bebai Jon eta Zital, damen, arrosa sare kate honetan sartzeko aurkezpen modura etor gara, oso gustora. Zuek irratiaren berreskuratze lanetan ari zarete beraz, esan nahi du garai batean Bermeok bazuela irratia. Bai, Bermeon irratizon da 30 urte bitartien, da 2022 itxalizan. Gu berreskuratu du
herri irrati honetan gure elkarte Euskarri, Kostarri elkarte gaz, eta, bueno, lanin gabiltz, hilabete bilko gara lanien, eta hortik aurrera, gure bilbide aurrera eruteko esperantzaz. Zein da asmoa? Zer eskainiko duzue? Bai, bueno, itxuki beti izan da, guretzako nortasun irrati bet. Bermeoko ere muen entzuten dalez, bueno, aukera emon, bai, gazte eta guzizeri, bai. Herriko gentiri ahotsa emon, hori da gure lehentasun bet. Eta... Gure nortasune bai, bai, nortasune gaz batera due, apurtxu bet, hori ahotsa emon gentiri eta... Bermiotarrez, Sukalkizen oso fan gara, aurrera txika gauze bai, hemen amurizega kezate zara moduen, gure Sukalkize aurrera eruen. Eta, Jon, zuk zer egingo duzu irratian? Nik naiz informatikaria, kudeatzailea, apur bat atzetik dabien, bai, atzetik egongo dana kontrolaten dana ondo jutia. Mikrofono ez duzu atsegin edo? Bueno, bai, praktika falta handia daukat. Podcasta egiteko asmoa ere badaukat, online, ez dugu bakarrik FM erabiliko, baizik eta streaminga eta gaur egungo plataformak erabiltzea da asmoa. Eta zuk, zital? Ni laguntzaile beste barik. Ni laguntzaile hacker. Pseudo-hacker. Bueno, hori zuzara sasi hackerra. Bai, hori. Eta ni nahi hackerra, bai. Eta ez dakit, sorpresa hartu duzuen, ataunera iritsi zaretenean, eta ikusi duzuenean hemen zegoen jendea, ezagutzen zenuten aldez aurretik irratiren bat, bertako esatariren bat, edo pixka nola izan da, aipatzen zenuen aitzi berzuk, batzuetan uste dugula irratia egiten ari garela, eta ez garela gogartzen guztiz ez, irratiaren bertzalean badagoela jendea guaditzen, eta horrek bultzatu zaituzte pixkatonat etortzera, ez? Bai, lehen nintzuna da kotxea parkata gero, jo esperologia apurret, topadu taberna bat, horre baskaldu, lehenengoko baskarize, hemen bigarrena, da bai, zuk esan zuna... Armosue, bai, total... Importanti da, Ibanen edo Zitalen lana aipatutiez, bera hackerra dingo dala, bai izatez, aurrera erundau, Bermeotarra, gure internetetik dakun beraz azalduko dago beto, bai gure Sukalkize eta nortasune azalduten dagoen iztegi bet. Orduan, hortik berak laguntzailean modura aurkeztu de, bai gurentzako oso importanti da, esan duten moduen, bai ahotsa emon, musika zaiuk behongo diez, eta streamingera erungu gure plataforma digitala, gaur egungo gauze bada. Bai, guretzako importantia da, hori eta ana, klaruitzitxe gero, herrize da gure herri txikizek, dakoien ahotsa emoti eta gara, hemen ataunen itzen zuen moduen, holan komunike erie aurrera eruen. Ea zital, azaldu pixkat, hori. Apurtxo eta laburrien ez dokuramen podcast bat egin. Bai, gauzi da topan hauela behin Bermioko iztegi bet, eta guzan duten, erosigu eta iztegi graxesu da. Ze berba politzetakaz. Eta deskatalagotak gontzan, orduen zintzen hauen erosi. Orduen, esan, fotokopitxu eta tako txatez, eta neuk irakurkot. Bezan duten joa, beste Bermiotarrape lagunek, neskalagunek eta gudotpe bai lehidut, izta. Digitalizaten ezen egin barriro, eta urte beta dotarra dagoen digitalizaten, pasan alako Word antzeko batera, botezetin lagundan nahi, eta esan, ze ondo! Da listo, ezta? Urte beteko biharra eta gero, zaten, neri beste buelta atxu, etemon bidatxo, eta, hackerra nahi elez, informatikarieta nahi, eta pasan dagoen, Word formatatik beste batera, marketa honde itxuten dana. Nahi asko azaluten zertan, nahiko formato simple bat, eta horrek enboten aukeri beste formatu batxotara esportateko, adibidez, HTML, hau da web horrizetarako, eta da, probetxan honen beste lauile marketan hona pasaten, horren gutan esan, espero honek zezutako gizio balizotia, eta web horrire pasan hauen, intzaten neuk programa bilatzaile bat,
eta, internet egon zan, ez da, hori iztegizera, karo, sepaz nabi horrekaz, iztegi digitalakaz, alzo zela topa gauzek errez. Zu libura dartzin zuniko zinzu top, ez dako bilatzaile bat, alan... Control F. Alan, Control F, eta usune topa, ez. Horretan lagunduten dau, da gero horretatik aparte, esan daun, ze beste vuelta bat altzaten modu neri gauziri, baina buena da, hartun... Berbal aldetoizu bat egunero, berbal aldetoizu bat hartun, eta sare sozialetan itxot publik egunero. Horren egunero, bermioko jendintzako dakot, bai Mastodonen zein Instagramen, Mastodonen da zetiles Twitter libre bat, hori beste pelikula bat, bai. Eta itxoten aurretan sare sozialetan partekatu, eta neura mari bai, espada. Neura mari boten zete egunero, lela mari, da gero sare sozialetan. Mitxot, bermioko berbia. Da urti eta apurtzut, laburrin harin, izan da, parkatu, Hemen bakoitzak denbora bere modura esprimitzen du, Joarrek irrati bat sortu zuen, zitalzuk kontatu diguzun urte eta lau hilabete eta gehiagoko lan guzti hori. Eta konta diguz, pixkate itxuki irratia oraintxe bertan ze puntutan dagoen, eta pixkat zein diren, eman nahi dituzen pausuak. Gaur egun, eraikine oso zarra da, poka frankisteko ez, hor eskaiolaz jositxor duen humedadiek dauzpillo bat, antena dauen ere mube apurtxu betin bide zaindu, orduen konponketa, garbiketa eta udaketa lanetan gauze hor murbil dute. Sartu hunde buru belarri eta egunero lanien. Guk ilebin kolkatuten du hasiera. Bai, gogo handiz egaz, giza hobeto itxeko harin baino. Osa, apurtxu behar lan du... Bai, ez daku... Sartu itxeko ez daku horreperik. Eta ezakit batzuetan, zerbaiten esperoan zadenean, zerbaiten zai zadenean, aurre ikuspenak ere egiten dira, espektatibak egiten dira, ezakit. Bai, nik alabedia beti entxundo, ze gazte izen behar nahi, hasi gara nien azterketa eta ausnarketa horretan, Arrosa Sareako eta, web horri aldizegaz, bai ikusi dut edukin oso interesgarrizek dauzela, gure Euskal Herri barruen partekatuteko. Ustot oso interesgarriz edala guretzako beste irrati batzuetako edukinek geuki mini, bermion. Naiz hasieran igual apurtxuet gatsa esan hizkuntzi gaitxik eta hori, bai uste dute oso edukin onak dauzela gurentzako, eta gube bai aldula gure nortasun apurbet barrolantz hori, partekatu. 2 hilabeteko esperaldi hori edo ikusiko da, nola joaten den, behonde izuela, zelan egiten duzuen, eta guk postik adituko dugu, bermeotarrez egiten duzuena, eta gustu handiz edateko dugu. Mila esker, eta disfrutatu eguna. Eskerrik asko zeuen, eskerrik asko, garte. Gaur euriari du nire bihotza euskorrean ta ez dakit nora joan. Gaur bihotza urtzen ari zaite zaudelako alboan. Zaindu nazazuek aitzonetan, gau bakarti eta iunetan, nora ezean ikusten hauzunean. Zaindu nazazu mila urtetan, ta zalantzen elurretan, izan zaitez gauean nire izarra. Zure terpean sartu ninduzun ta orain ez zauden ezotza sentitzen dut. Zure hitzak dira nire oroitzapenen helduleku.
Eta aipatu dugu saioaren hasieran saiatuko ginela hemen fondoan akaso adituko duzu entzule zeo zer hemen dauden ahots guztiei toki egiten gaurko zebrabidea berezi hontan Arrosa Sarea eta zebrabidean hau behin baino gehiagotan aipatzen dugu, ez dugulako guk soilik osatzen eta beharrezkoa delako denen lana, denen laguntza eta horregatik egiten dugulako aintzinera. Eta aitziber ez dakite, eta ez gaizki hartu. Ni belaunaldi berriagokoa naiz, eta oraintxe bertan gure inguruan ditugunak zuk ni baino asko zobeki ezagutuko dituzu ziur. Elkartu ditugu Mikel eta Mikel, parez pare, biek, Lapurdi eta Bizkaia, baina atletik zaleak esango nuke, ez dakit Mikel zuez. Ni berez errotxapeakoa naiz, Iruñakoa. Ai ama. Bai, aspaldian ja Bilbon bizitzen, eta... Mikel zu, Bilboko 87 FM irratitik, eta parean, Mikel, Luso, Radio Kultura, Lapurdi. Beraz, ezberdintasun bat, 87 FM izenak berak dion bezala FM-an, Radio Kultura urte luzeetan internet bidezko irratia, eta azkenengo urtebetean digitalera jauzi egina. Hori, hasieran aipatu dugu ez, Euskal Herria hainbat administraziotan banatuta dago ez bakarrik politikoki edo eta irrati eta FM mundua ere oso egoera ezberdinean bizi da bidasoaren alde batean eta bestean. Lapurdin, Xiberon eta Baxe Nafarroan digitalerako jauzia emana dagoelako. Beraz, hortaz ari garela, Mikel, zurekin hasiko gara, Radio Kulturarekin, nola hasi duzue aurtengo denboraldia? Nahiko ondo, egia esan hori azken bi urte horiek guretzat kriston erronka izan dira, zenta hori pixkat ataun irratia bezala gu lehenik interneten bidez seginen edatzen, Radio Kultura sortu zen web irrati eskaintza bezala eta urte luzaz aritu izan gira horrela, gaur uste dut datorren hilabetean Radio Kulturak 19 urte betetzen dituela. Beraz, 17 urtez kasik hori bakarrik interneten bidez edapenak segurtatu ditugu eta hori duela urte bat eta erdi gutxi gora bera saiatu edo lortu dugu edapena segurtatzea uinetan, naiz eta uin digitalak izan oraindikan ez dira entzule hainitzik zenta jendegienak FM-a entzuten du. Baina, hori, pentsatzen dugu pixkanaka DAB Plus edo irrati digitalaren edapena gerota handiagoa izanen dela, edo entzumena jendearen partetik, eta gainera... Nik ez dakit ez da zer den? Hori, beraz, da beste teknologia bat edatzeko, gaur egun irratia gintzutiko, hori... irrati autoetako irratiak edo etxetako irratiak FM edo AM lehengo AM frekuentziak hartzen zituzten eta duela urte batzuk adibidez telebistarekin pasatu ziren analogikotik digitalera horrein gauza berdina egingo dute herrialde desberdinek pixkanaka FM-a itzali dute eta irrati digitalak nun teorian soinu kalitate hobeagoa eskaintzen duen toki batzuetan, eremu batzuetan nun frekuentzia banda nahiko okupatua den eta ezin den beste proiekturik sartu digitalean aukera hori izanen da eta beraz hori azken urte horietan Frantziak herrialdean, Frantziako beraz estatuan ari dira edatzen edo ahonditzen eremuak edo digitalaren eremuak, uste dut hasi zirela Pariseko auzo baten, Lyon ondoan, gero Bretañan eta azken demoraldian Bordele eta Ipar Euskal Herrian ere eta orduan hor bai irrati publikoak, bai irrati komertzialak eta baita ere irrati libreek aukera dute irrati digitalaren bidez edatzeko kostu handia badu edapenaren dako barda tresneria berezi bat eta horre enpresa handien bidez egin behar da, baina ala ere Ipar Euskal Herriko Euskal Irratiek
apostu hori egin zuten, eta radiokulturak hain zuzen ere Antxeta irratiarekin batera lotu dugu frekuentzia bat, eta gaur egun simpleki esateko goiz partiko parrilla Antxeta irratiaren eskaintza da, eta arratsaldekoa radiokultura, eta Arrosako zebrabidea ere edatzen dugu hortan. Beraz, guretzat erronka handia izan da, eta hori bakarrik hasieran webgunearen dako eskaintzak egin, gero, pixkanaka sare sozialak sartu dira, beraz hor beste edapen batzuk edo beste komunikazio bat lantzen saiatzen zara, gero Arrosa irratia integratu ginuen, beraz Arrosarentzat ere pentsatu berginuen zer eskaintzen alginuen, gero ere azken urte horietan podcastaren moda sartu da, eta egia esan podcasta 10.000 nola esan iritzi edo 10.000 aurkezpen mota badira, jende bakotxak definitzen du podcasta modu desberdin batez, baina nik errango nuke simpleki radiokulturak duela 19 urte podcastak egiten dituela, garaian erreportaiak eta emankizunak ditzen genituen, eta horrein podcastak deitzen dira, eta podcastaren nola baiteko eskaintza berezia da, emankizun batzuk edo erreportai batzuk entzuten alduzuna modu digitalean, nahi duzun mementuan eta nahi duzun tresna digitaletik. Beraz, hori badu urteak esperientzia dugula hortan, eta azken urte erdiko erronka edo burua uste izan da, nola egin segurtatzeko parrilla bat bai web atarirako, bai podcast atarirako, eta badugu podcast atari bat baita ere Arrosaren dako, eta baita ere digitalen dako. Azkenean lortu dugu sistema bat, eta sistema nahiko politaz, eta saiatzen gara kanal desberdinetan ez izaitea eduki berdina mementu berean, eta orduan buru hauste eta horako parrilla eta kolumna Excel kolumna pila batekin osatutako parrilla, hilabeteko parrilla dugu, baina hori laguntzaile interesgarriak baditugu azken denboraldian, podcastaren fenomenoak egin du ere jende berria sartzea beraz gure proiektuan, hori gogoak zituztenak gauza batzuk edo hien zaldetasunak partekatzeko, eta nahiko ondo, nahiko pozik. Eta parean Bilbo hiria handira goaz, ez? Mikel, zuek 87 FM irratian konta eguzu, nola zabiltzate? Ez gabiltza hain aitzindari, zue bezala, baina, azteiko eskerrik asko ataun irratiko jendeari, gonbidapenagatik, posa handia da elkartzea, Arrosako lagunak, normalean askotan zoritzarrez izan egin behar izaten ditugu bilerak online, eta eskertzen da pilo bat elkartzea noiz behinka, urtean behin bada ere, eta gainera ataunen inoiz egon gabe herria, eta eguraldi ederra daukagu hor, eta gozatzeko parada ederra. Eta hori, bai, 87 irratian ja 10 urte bete genituen pasaren urtean, eta ospakizun zume bat egin genuen horregatik gogoratzen dut, bestela zenbat urte, justo 10, eta holase jarraitzen dugu betiko moduan, bai egia da podcastaren moda honek ekarri duela jendea, bai egia da jende gaztea eta gai berriak ere, adibidez orain pasaden ikasturte bukaeran Saskibaloiari buruzko irratsaio bat hasi zen, hori uste dut igual gutxitan gertatu da irrati libretan, ez? Bai, nahiko Kirola eta Saskibaloia ez da ohikoena. Eta zuk egiten duzu, Mikel? Hori da daukaguna polita, ez, irrati libreoz. Egiten dira beste irrati komertzialetan egiten ez diren gauzak, eta aukera dago, eta horretarako gaude, ez? Eta zuk zer egiten duzu? Nik ja ez daki zenbat urte daramatzat egiten elkarrizketak Suelta la Oiarako, Suelta la Oia Labediko
Alabedi eta 97 elkar lanean ekoizten dugun irratsaio bada, magazin bat, goizero emititzen da, urte asko ditu irratsaio horrek, nahiko ezaguna, eta astapenetik hasi ginela emititzen, eta ni hasi nintzen bidaltzen elkarrizketak, eta nahiko enkasillatuta nago, beti egiten du gauza, bera emikatzen elkarri ateratzen zaizki, ez dakit, egin behar gu zerbait berriaz, ez dakit zenbat urte, gogoa du, baina, karo, ez dit ematen bizitza gehiagorako, eta egiten dut hori pozik, gustatzen zait, aukera ederra jendea ezagutzeko, eta oso gustora, baina alde horretatik, igual pixkat, gurarekin beste gauzak egiteko, edola, baina, bueno, baita ere, pixkat arduratzen naiz programazioaz, aurten etorri da beste lagun bat, hori nobedade polita, Almaina Granadatik lagun bat agertu da Bilbon, eta hurbildu zain gure irratira, eta ni Radio Almainan, irrati libre bat Granadakoa, eta tipoa da makina bat, egiten du irratsaio bat El Canto de la Tripulación aparta, eta bera engainatu dut pixka nirekin programazioan aritzeko, eta tipoak ezagutzen ditu gainera estatuko irratsaio pilo bat, irrati libretakoak, eta emango diogu buelta bate programazioari eta sartuko ditugu irratsaio asko, berria, hasi gara 5 edo 6 irratsaio berriekin, Radio Topo, hori Kataluniakoa, nola duzu, Barcelonakoa, estatuko irrati libreak ari naiz ezagutzen, eta proiektuz berdinak, eta hori izango da nobedadea aurten. Eta programazioari buruz ere komentatzeko igual bisita bat izan genuela kurtso hasieran, tipo bat oso bitxia, agertu zen bizi da Alemanian, baina bera da Kataluniarra, orain gogoratu naiz, eta egin du podcast karekin, sortu du berak bere proiektu, bere harrika da, eta da, estatuko irratsaio, batez ere estatukoak, estatu espainokoa, baina bera han bizi da, eta batez ere gaztelaniako eduskeraz ere, badaudela batzuk, baina estatuko irrati libreek sartzeko hor haien podcastak, eta sortu du gunea, hor topatuko duzue, podcast.org, podcasts, eta hor ere, jendeak igual jakiteko, hor badaude irratsaio pilo bat, 97 irratiko batzuk sartu dira, eta tipoak egin zuen bizitaz, eta orain seme-alabak handiak dira, eta orain denbora dauka, eta joango naiz irrati, bidai bat egin du, estatu espainoletik, eta hori, bere proiektua aurkezten, harremanetan jarri da hainbat irrati libreekin, eta ibili da trenez, hiri-ziri edo herri-zerri bizitatzen eta ezagutzen irrati libreak, kriston enbidia eman zida. Eta oso tipo bajua, eta egon zen gurekin, eta hola, jendeak igual ezagutara sekteko proiektu hori ere interesgarria. Podcast karekin. Hori da. 12 erdiak ditugu, mi esker urbiltzeagatik. Gutxi? Etorri zaizkigu, falta zaigu Pulunpe, falta zaigu Ekina Arraio, falta zaigu Alabedi, falta zaigu Naiz, eta beraz, lekukoa pasako diegu. Mi esker arte, vamos jarraitzeko tortillarekin, eta mi esker. Ez gaitu ezagutzen, nekua da eta ez du hotzik egiten, eio ireki bat zalantza guztiak argitzen.
arratsaldeko 12:30 pasa, Johar, ordu erdi gelitzen zaigu gutxi gora bera, eta herriko alkateak esan digu, inoiz ekine zapiain epaitu duela, bertxotan. Ba, ekinek alde egin du. Hori da. Bertxotara, lesakara. Begira. Beraz egituko dugu. Noski baiet. Utxunea beteko dugu. Ordarditxau bukatuko dugu. Nafarroa eta Gipuzkoa. Mendialdea eta kostaldea. Iraitz, Arraio irratitik eta Itziar esan erran irratitik. Zer moduz? Uste nuen esan bertzen nula, nahi duzun doinu eta neurri. Bota hiru bertso. Kontua da, inoiz esan diate, bertso saioak gaizki atera daitezkela gai jartzaileak hanka sartzen badu. Geroztik enaiz hau sartzen, gairik jartzen. Ongi. Atan aldera torrita oso ongi, bai. Bai, ni harrituta eta honekin, ni altxasukoa naiz, ez naiz oso urrutitik etorri, baina, ez naiz inoiz egon, eta ederra iruditu zait. Nik uste dut gaur, ataungo, ez dakit baden turismo bulegoa, bueno, balego, ez, galdetzen dizuten hortan, eta nondik zatoz, gaur, langile horrek flipatu ingo zuen. Bai, zalantzari gabe. Bueno, konta eguzue, irratian denboraldia hasi duzue, kuriosoa da ez, lehen esaten genuen arrosako oso irrati ezberdinak batzen dituela, eta askotan irratiari ingurune geografikoak ere ematen dio izaera bat. Kolore ezberdina hartzen du eta irrati saioek ere erritmo ezberdina izan ohi dute. Kasu honetan kostaldea eta mendialdea uztartuko ditugu. Esan erran, aurkeztu iguzu irratia, Itziar. Esan erran irratia berez Basaburuan dago, Jauntxaratz deituriko herri oso txiki batean, baina hartzen du gero 7 baiara, ez? 6 baiara eta herri bat, Lantz, Ultzama, Odieta, Anue, Atetz, Basaburua eta Imotz. Beti kontatzen dituz, esate eta berrez eta, nahiko ere muzabala, herritarren aldetik herri oso txikiak eta, oso sakabanatuta, eta esan duzun bezala, mendialdea, zelaiak, behiak ditugu parean irratitik jisten garenean, ez? Agurtzen, eta hortxe gara, bai, oso toki berezia, bai. Urren berezia, bai, hori pentsatzen nugun igual, guzti nahi nion berari galdetzen, baina ongi. Joan den urtean, 25 urte bete genituen, eta hori izan zen, momentu nahiko garrantzitsua guretzako, eta orduan egin genuen alako egitaragua, lan asko egin genuen horren atzean, baina egia da emaitza oso polita izan dela, bertso saio bat egin genuen, pesta handia ere bai, jaztatu deituriko, ez, jaz kontzertu ibiltari bat, dokumentala, dokumentala, por cierto, gure webgunean, amesti.eusen dago ikusgai, YouTubeen ere bai, eta jendea oso pozik gelditu da dokumentalarekin, eta oroimen handiak ekarri dizkie, nik uste dut batzutan ez, perspektiba galtzen dugula, eta aztu egiten dela ez, zenbateko lana, eta hori da, ez, egin zuten bere garaian herritarrek, bertan euskarazko irrati bat, ez, egoteko, eta orduan, nik uste dut polita izan dela, hori baloratzeko eta aldi berean indarrak hartzeko berriz ere, ez? Bai. Beraz, esan erranetik behiak ikusten dira eta egian arraiotik surf taulak. Orain gauden lekutik kotxeak eta obrak ikusten dira, bai. Bai, Zarautzen azken aldian obraz josita dago, denak kapotarrentzako etxeak eta ordaindu ezin duten pertsonentzako etxeak egiten. Joango zinake Jauntxaratz? Bai, alde harrean, nahiago behiak zementuzko obrak baino, bai. Eta bai, gu 18 urte betetzen ditugu, ja Arraio 3.0 bezala bataiatzen dugu, 80. hamarkadan izan zen urte batzuk egin zituen Arraio irrati librea, gero berpiztu genuen 2006an Putzuzulo gaztetxean, hori eraitsi ondoren, eta orain gaude Iruputzu gaztetxean, gure
egoitza gure gela arroxa handaukagu montatuta eta handik aiga emititzen gu eskualdeko irratia ia bagara kostaldea mendi pixka bada eta bueno, FM-ko seinaleak beti oztopoak izaten ditu geografikoak eta Zarausti, Oikiaraino, Mutrikuko hondartzan erentzuten da eta Barnekaldera ia Zestoaraino eta Orio inguruan ere bai hortxe gabiltza eta denboraldia hasten ja irratsaio gehienak hasita daude eta azarorako dakagula parrillaren aurkezpena eta hortarako prestatzen gabiltza. Euskal Herrian irrati libre asko elkarte bati edo jada mugimendu bati lotuak egon ohi dira, ez? Arraio irratia Putzuzulo gaztetxeari eta Sanerran irratiak ere kultureragile elkarte bat. Ametza kultura elkartea, hori da. Hoiek pentsatzen dut zuentzat zutoin edo zutabe garrantzitsuak direla, ez? Hola batzutan bertigoa edo sartzen denean, hor daukagu erroak hor ditugu eta egin dezakegu aurrera. Bai, egia da, Ametza kultura elkartea dagolatzean gure kasuan, ez? Eta urte asko egon da, baina dokumentalan ikusten den bezala Ametza sortu zen irratia sortzeko, hau da, benetan herri mugimendu bat izan zen, ez? Baina, lizentzia eskatzeko eta bar, erabaki zuten hola batzea, ez? Kultura elkarte batean. Eta gaur egunaren nik somatzen dut, benetan esku bat botatzen dizutenak direla inguruko herritarrak, ez dira zertan Ametza barruan egon behar edo ez? Ametza izango litzateke, bidea pixkate lan burokratiko hori egiteko eta noski guretzako kriston laguntza da, baina aldi berean naiz eta ofizialki edo ezain modu formalean ez dagoen jende hori gure atzean ere badago, bultzatzen, eta hori polita da ere. Gu beti brometan esaten dugu irratiaren proiektua ja buruan geneukala, baina lekurik ez, eta orduan esan, gaztetxe bat behar dugu. Orduan, okupatu genula gaztetxe irrati bat izateko. Eta beste lekua sobratzen zaigunez, egin gaztetxe. Metro apurroietan gaztetxea. Barra egin, baina gu irratia behar dugu. Iraitz, zuek denak bolondresak zarete, zuen, esango nuke ere, militantzia esparru bat badela, komunikazioarena, eta zuek asanblada bidez funtzionatzen duzue, baina aste osoan bermatzen duzue programazioa. Gu dena asanblada bidez eta autogestioan oinarrituz eramaten dugu aurrera irratia, 18 urte hauetan, irrati libre bat gera, ez daukagu diru laguntzari, publizitaterik, eta esan duzun bezala borondatezko lan, haundi bat esker, alde batetik irratsaioak egitea, ze astero irratsaio bat egitea konpromiso haundi bat da, eta bai nabaritzen ari ginen, azkenengo urtetan, ez dakit jendarte aldatzen ari delako den, edo zergatik, baina bai, formula berria bilatu bergenitula, konpromiso maila agian jetxi baxuagoa zelako. Eta adibidez, bai bilatu ginen formula bat, hilabetero irratsaio bat da, baina hilabetero aste bakoitzean pertsona ezberdinek egiten dute, orduan atalka, atal bakoitzak, orduan bakoitzak hilabetean behin egin behar du, orduan lan karga txikiagoa da, konpromititzeko aukera gehiago, eta edo bi astetik behin egiteko irratsaioak, eta orain ere formula horiekin aurrea jarraitzen dugu, eta ere bai geneukan, hasieratik garbi geneukan irrati librea, askatasun hori o aski izate hori esparru guztietara o aliketa gehienetara eraman nahi ginula. Orduan irrati librea, bai software librea, ordenagailuak eta dena software librea, eta formatu libreak ere guk saiatzen gera, bintzak gure musika MP3 formatuen ez egoten, eta pixka frikia gara, baina nahi dugu euskeraz izatea ere apostu bat zen bezala, gure izaera edo irrati libren izaera hori pixka bat mantenduz eta 80. hamarkadan hasi zen kate horren, kate begi berri bat izaten jarraitu. Itziar zuek bi langile zarete, Itziar eta Garazi, baina kolaboratzaile sare bat ere baduzuen. Hori da, bai, eta eskerrak bestela gubion artean ez ginen denetara helduko. Bai, hogeina kolaboratzaile izanen ditugu, eta hain zuzen ere, hilabetean behin tokatzen zaio bakoitzari ez, kolaborazio bat, horregatik ere, karga ez zaina handia izateko ez. Eta, bakoitzak gai ezberdinetaz hitz egiten digu, feminismoaz edo euskeraz edo ingurumenaz ez, eta horrela osatzen dugu gure irratsaioa, bai, nahiko polifonikoa dela iruditzen zait, eta bai, horrek egiten dugu. Eta zuen irratiari Arrosak zer ematen dio? Jo, Eta edo zer kendu, biak izan daitezke.
kendu gutxi guri behintzat, beti esaten duguna, ez? Gure programazioa osatzeko ezinbestekoa da. Eta gainera, aurretik ere hemen esan den bezala, ez? Irrati komertzialek egiten ez duten beste hori ere ematea, ez? Gure irratiei, beste gai batzuk lantzea, beste modu batean, beste ikuspegi batekin, bai, noski. Bai, guri ematen dugu, bai, zerbaiten parte izatea, ze askotan, gaude gure herrian, gure irratian, gure realitatean eta ez gea konturatzen askotan begirada hori altxatzean, gure arazo, gure kezka edo gure inkitude edo zea berdina dituztela ondoko herrian, ondoko eskualdean, ondoko herrialdean, eta Arrosa bai ematen du tribu horren izaeraren, zerbaiten parte izatearena, laguntza teknikoa, laguntza juridikoa beharra izan denetan ere bai irrati lizentzien kontuekin, eta batez ere elkartrukea, irratsaioen elkartrukea, hori delako guretzat, parrilla, zuk esan dezun bezala 24 orduz, edukiz beteta edukitzeko aukera bakarra. Eta aldi berean ere gure irratsaioen proiektzioa, gure irratsaioa beste irratitan entzuten da, eta gu hasieran agurra botatzen ditugu, kaixo Ataungo herriari edo kaixo ez dakinungo herriari, eta ematen du ere, ez dagoela nire ama bakarrik entzuten, jende gehiago egon daitekela entzuten, bai. Mi esker bikote, erronda bukatzeko Joar naiz irratia eta Alabedi, bi mastodonte, falta zaizkiego. Txikitik handira. Hori da. Mi esker bikote. Agur. Besterik ez gaurko Zebrabidea magazina bukatzeko. Bai, konturatzerako pasatzaigu. Bai, berez atxalez egiten dena gaur goizera pasadugu Ataun irratira intzuzen ere, bertatik ari gara, eta esan dugu bi mastodonte, ez dakitzegatik esan duan, hori? Naiz irratia, Euskal Herriko irrati nazionala, eta Alabedi, ez dakit, Arrosarentzat, saiatu nahi dut hitz egokiak esaten, Alabedi handia delako. Alabedi referente handia da, Alabedik sortu zuen Zebrabidea, ez dakit zuek oso txiki zinetela, Inoa eta Lucia ongietorri gaurko Zebrabideara. Eskerrik asko. Bestaldean naizetik Eli eta Pegi, zuek ere ongietorri. Kaixo, unon? Beraz, Alabeditik hasiko gara. Inoiz zuek entzungo zenuten Zebrabidea Alabedin sortu zela?
Bai, eta hasieran liberazioan zegoen. Bai. Handik desagertu zen arte. Hori da. Eta zuek eraman zen duten arte, ez? Hartu genuen. Bai. Baina arrosarentzat. Bai. Zer moduz? Ongi. Berandu, baina heldu gara. Heldu zarete? Bai. Nola dago alabedi ikasturte berrian? Gogotsu, jende berriarekin, ditugu 3 liberatu berri, eta gure parrillari buelta emateko nahiarekin. Bai, restrukturatu dugu pixkat alabedik berak produzitzen duena, eta hori, eta erredakzioan zein alabideon ditugu aurpegi berriak, eta oso gustora jende berriarekin. Lucia, zu langile zara, Ainhoa, zu, kolaboratzaile? Ez ni liberatu berrietako bat. Liberatu berria, bai? Erronka berriak? Hori da. Izpide programan egongo naiz, gero nire lankidea Veronika egongo da sueltala hoian. Eta bueno, kolaborazio berriak egingo ditugu, urrengo asteleran hasiko gara, hemen promoa, eta bai, gogotsu, Luziak esan dugu. Promoa esan duzu, baina badira eskatzen dutenak ja, ea noiz hasiko zen. Bai, arrazoia, bai, bueltan gara. Gogotsu. Bai. Astelenan da bueltan orduan izpidea, hori ere historikoa. Bai, ala da. Bai, duela urte batzuk ja, ez dakizen bat, baina 10 bat igual, bai. Eta hori, astelenean goizeko 8:00 entzungo duzue Ainhoa. Bere lehenengo esatari paperean. Astelenean ere entzungo du nahi duenak Pegi, goizean goizetik, naiz irratia, ongi etorri zuek ere, langile eta kolaboratzaile, Eli? Bai, bilo. Zizut bertsoaz galdetuko gaurkoan nahi ez baduzu. Galdetu, bero erantzun edo ez, hori horra bilagea. Zer moduz, naiz irratia, zuek irailan abiatu zenuten demoralia? Bai, irailan bian, ez genuen hola eduki astetxo bat edo hola, ez, iraila bian, toperaia, betiko martxan, kolaboratzailekin, analisi mailetako partaide guztiekin, eta egunerokotasunean topera, hauten akaso informazioaren arien aldaketa nagusi izan da, 7:00 hasi beharrean goizeko 6:00 hasten garela. Zeinek erabaki zuen hori, Pegi? Zeinek izorratu izkizu goiza? No, berez ordutegia zait aldatu, Ez, bueno, gaitzer di. Ez maion horrez berdintasuna bada, lasaitasuna bai eraldatu zaidala. Beti esan zut denbora berbez, ezberdina da elkarrizketa bat patxadaz prestatzea edo azkar presaka orduan, hori bai pixkatatu da, eta beste berritasun handia ere badaukaguna da goizeko 8:00 gutxitan oilategi bat antolatzen dugula, pixka tertuliantzekoa gure artean, eta klaro, ni horrein kezkatzen hasia naiz, ze tertulia oso interesgarri izaten da, eta gero 8:00 serio jarri behar da, albiste ezein baikorrak eman behar dira, eta igual jendea oso alaitu abukatuko dut artea horri, baina gero 8:00 errealitatzeko gordina eta bajoia matera juten naiz egunero. Orain arte hitza hartu duten irratiek eta Arrosako irratiok maila lokalean, ez? Jarduten dugu, lehen ere esan dugu, ez? Eta irratiaren eredu lokaletik nazionalera ere hitz egin daitekela, ez? Batez ere gaur egun irratsaioak partekatzen diren horretan, baina naizek etengabean nazional mailan pentsatzen egon behar du. 7 probintziak buruan dituela, euskara hizpide duela, erronka handia da zuentzat hori? Bueno, badu berezitasun bat, nik uste, batez ere bisi hori euki behar duzulako, eta agian iristen zaizigulako ere notizia edo gai batzuk lokalagoak izan daitezkenak eta interesa izan dezaketenak, baina hori nola orekatu Euskal Herri mailara zabaltzen duen edo begira dagoen edabide batean. Horre baduzka zailtasunak. Ez du esan nahi dena maila nazionaleko gaia direnik, baina tokikotasun hori zeintzea gehiago tokatzen zaigula edo usten dut alde horretatik, baina egia da baitaren nazionaletik, tokikotasunetik nazionalera egin daiteken bezala, bueltako bidean ere egin daitekeela, ez aldi oro, baina pixka bat horrelan lerro bat ere izan dezakela naiz irratiak. Nazionala esaten ari garela, jende askok pentsalezake 40 pertsonako lantalde bat daukazuela, baina zenbat zarete naiz irratian? Orain apur bat gehiago,
berritasuna dugulako, bi lankidek Bilbotik egiten dutela lan, eta Bilbon bertan estudio txikitxo bat daukagula. Orduan hori ere beste aurrerapen handi bat izan da, bai, noski, bai, ni naukaz dut ezagutzen orain, pentsa. Goizeko lantaldean izaten gara 3 lagun finko beti, gero laugarren bat ere, gero asteburuko txandarekin pixkat 3 egunetan egoten dena, Joar ere, gurekin egoten da, Larreiz otazo teknikaria, hemen beraie gabe ere ezinezko izango zen goizeko saioa, hori ere onartu beharra dago. Eta ala bedintzen matzarete? Oraintxe bertan, eta ikastute honetarako 5 lagun izango gara. 5 lagun. Izpiderako langile bat, goizeko euskarazko magazinerako, Soltala Oiarako beste bat, Ala Bideorako beste bat, ni neu ekonomian, eta... Zurea da divertigarriena, bai, super ongi pasatzen dut. Eta gero teknikari lanetan ibiltzen den Ilargi, jaten ditola marroi guztiak, ez? Bueno, bost esan duzu, baina asanblada handi xeagoa da, nabarmen. Bai, bueno, horrekin borrokan ere bagabiltza, ez? Astelenetan biltzen garenok 5 gara, baina lortu dugu aurten jende gehiago animatzea, ez, programetatik. Ez dakit nola lortu dugu, baina lortu dugu. Eta gero asanblada orokorretara, programa guztietako jendea eskatzen da etortzeko, eta orduan hor bai etortzen dela jende gehiago. Zein da Alabediren kolorea? Ze eskaintzen duzue? Eskaintzen duguna da Araba, ez? Jose galdera zaila. Handik inorrentzuten ari bada eta beti dudatan baldin badago atea jo ala ez. Hori, herri mugimenduarekin lotutako notiziak, ez? Normalean El Correok gurean importantzia handia duen medioa denez. Korreo kontatzen ez dituen gauzak kontatzen dituen edabide bat gara, eta gero ere Ala Bideoren bitartez kubritzen ditugun elkarrizketak eta beste pertsonaia batzuk, beste foku batzuk ez dituztenak. Naiz irratian ere kolabora daiteke, ez? Eli horren eredu. Hori da, ari zinetenean zenbat langile eta hori dena, iruditzen zitzaidan, orain gutxi aurkeztu delako Naiz irratiaren programazio berria, eta hor sekulako jendetzak geunden, denak egon gabe ere, ez? Irakusten zuelako, ikusten, zenbat jende kabitu daitekeen irrati batean, eta kasu honetan, gaur egun Naiz irratiaren ubinetan, zenbat jende gabiltzan, batez ere arratsaldeko franja horretan edo sartzen garenak, 6-etatik aurrerakoan, hor kolaboratzaile asko gabiltza. Zebrabidean ere, ez ditugu kontatu, baina 10-15 inguru ere badira, beraz azkenan irrati ereduaren ezaugarri, ez, kolaborazioarena. Zuek ongi pasatzen zu irratian? Onuski. Berri txarrak emanaren ere, ez, Peli? Piskat azkenean, justo Sara Iriarte lankidearekin, aste honetan esaten nion. Eta niri zergaitik gustatzen zaien irratian lan egitea, hor kazetaritza modu ezberdinetan egitea dago, baina irratia daukan grazia da, hor zerbait konplexoa dela, ezkezkatu, jartzazu kortea, eta gero zuk egingo duzu sintesi guztia, eta zuk zure lana da, hierarkizatza, orduan, lan hori, nire bintzat asko gustatzen zaik. Zuek? Oso ondo pasatzen dugu, nik uste dut programak animatzera etortzen diren guztiak, hori ez dut aipatu, baina arratsaldeetako programazio guztia da jente voluntarioa etortzen dena irratira beraien programak egitera, eta nik uste dut handagoen mundu guztia dagoela benetan pasioa duelako irratigintzagatik, eta oso ondo pasatzen dutela. Beti daude hor oztopotxo batzuk, ez, baina egiten dutela benetan gustatzen zaielako irratian parte hartzea, bakoitza bere pedradarekin, baina bai. Gero nire partetik esango bi saio baitu dalako oso desberdinak, baina bai iruditzen zait irrati egintzak oraindik ere baduela divulgaziorako sekulako gaitasuna eta gauza kontatzeko beste modu bat. Ni behintzat kolaboratzaile bezala horrek mantentzen dago oso lotuta irratiari, eta uste dute entzuleentzako ere hori oso aberasgarria dela eta irratia baduela hori. Borobilduko dugu. Luziak El Correo aipatu du eta divulgazio esan duelik, esango dugu Arrosa irratiok
Arrosa sareko irratiok egunero eskaintzen dugula horrelako edabidek eskaintzen ez dutena, entzuleekin eta entzulei esker, eta divulgatzen alegintzen garela. Kasunetan gurea dena, zebrabidea dena, arratsaldero astelenean itzuliko da, arratsaldeko 4etan, egin dugu Joar, Laster eguerdik ordu bata da, esan diguzu Laster etorreko dela bazkari, ez da, ni gozetu nahizuk ez dakit, gozetuta egarritu nahiz. Bai, Laster. Eskerrik asko Joar, zorionak zuei, Ataun irratian lortu duzuenagatik eta lortzeko daukazuenagatik ere bai. Ami esker zuei eta gartzuratutako guztiei, gaur, Ataun irratiari alako irisgarritasun bat eman izanagatik eta guri ere modu ontara ospatzeko aukera emateagatik. Mastelen arte entzule. Mi esker.